zaila da inori gomendioak ematia, nik igual pare bat gauza bakarrik. Eta da, ilusioz beteta etor daitezela, eta berriaren alde pentsatuz egin dezatela. Eta uste dut hori dela dena. Bidea jarrita dago, baina beren bidea ere topatuko dute eta hori, egin dezatela beren bidea. Bai, ez dut uste gomendio beharra handirik daukatenik, ondo zaildutako jendea delako, bai profesionalkita, bai konpromiso militantzia ikuspegitik, proiektu ondo ezagutzen duen jendea da eta gaitasun handikoa. Baina, bueno, behin eskatuta, nik esango nileke batetik berria buruan izan da ikuspegi estrategiko bat izateko eta pazientzia. Hau oso gora beratsua da eta ikuspegi estrategiko aurrera begirakoa pazientziarekin lasai hartu, ze egongo dira guk eukitu momentu txarrak, baina gauza kuriosoa da gertatzen, kuriosoa suabe esatearren. Ze esango nuke ia inoiz eman zaion edo aitortu zaion garrantziarik handiena ematen zaiola gaur egun kazetaritzari, edabidei. Fake newsak, zezanik ez pandemian, mundua ulertzeko eta bar, adimen artifizialarekin dagoen egoera honetan, horti doa Europa, horti doa mundua, baina inoiz baino okerrago gaude ekonomikoki eta negozio aldetik. Guk sekula ez dugu dirua egin, sekula ez gara aberaztu, baina negozio honetan dirutza egin duen enpresa asko egon da, bai mundu mailan eta estatu handietan, dirutza. Eta gaur egun haiek ere arazoekin daude ez. Orduan, hor dago, dilema hori, nik uste etorkizuna baduela, baina bideragarritasun aldetik arazoa handiak ditu sektoreak eta zer esanik ez hizkuntza gutxiago duten. Eta gero adimen artifizialaren kontuak, kezka eragiten du, aukerak ere zabaltzen ditu, baliatu ahalko dugu guk ere, baina beti ere kontuan hartuta nolabait gure komunitatearen zerbitzura erabili behar dugula adimen artifizial hori. Alegia, ez kazetaritza edo kazetariak ordezkatzeko, ez giza sormena ordezkatzeko, baizik eta bestelako erabilera batzuetarako. Nik uste dut kazetaritza zentrala dela, eginkizuna hori dela, gure eginkizuna kazetaritza dela, euskerazko kazetaritza, eta adimen artifizialak lagunduko digu lan batzuk errazten, baina jakin behar dugu errazteko direla. Ez dela kazetaririk, ez kazetagintzarik ordezkatzeko. Eta zentralidadea jarri behar dugu, arreta jarri behar dugu horretan. Kazetaritza egin behar dugu. Eta kazetaritzak baditu berezko balio batzuk, eta hortan jarri behar da indarra. Nik uste dut gure konpromisoa ere, euskal komunidadearentzako, gure konpromisoa ere hori izan behar dela. Kazetaritza benetazko balioetan oinarritutako kazetaritza bat, eta horrek egingo dio aurre, albiste faltsuei eta gezurrei eta beste kazetaritzari zoritxarrez inguratzen dion beste guzti horri, ez? Horre aldai aipa duzu, eta ustetari irakurri edo entzun izan dio dela, egunkariak zerbait ekarri bat zuen izan zela euskal prentza normalizatu intzuela. Ze ordurartetzan normala, inongo prentzatan, inongo komunikazio ere mutan ez da normala egunkaririk ez egotea. Eta gaurko begitatik begiratuta ere, jakina, edozein herrik eta herri gutxiagotuek ere, edo hizkuntza gutxiagotuek ere behar dute euskarazko sistema propio bat, kasu honetan, gurean euskarazko sistema propioa, autozentratua, bere hizkuntzan, eta hori guztia. Baina, sistema propio horretan, egunkari bat oraindik ere beharrezkoa da. Eta berriak, azkaintzen du azkenean, lehen aipatu duen tresnako sinatzaile hori, azkenean euskaldunentzat eta euskalgintzarentzat plaza bat, kultur sortzaileentzat, euskarazko kultur sortzaileentzat, transmisioarentzat eskaintzen duen plaza, hori guztia, eta egunero euskaraz bizitzeko aukera hori, ez? Orduan zan ezinbestekoa eta gaur egun segitzen du ezinbestekoa izaten. Eta ez da informazio
sistema bat dalako edo komunidadeari informazio bat eskaintzeko gai delako eta informazio hori eskaintzen duelako bakarrik. Da baita ere heziketa bat eskaintzen du eta euskara zer dan eta euskal kultura zer dan eta gure euskal komunidadea zer dan berriak ematen dio horri, ez? Berria euskaltzaindiarekin batera segurazki eta uste dut eta ikastolen elkartearekin batera segurazki izango dira Euskal Herri osoari eskainitako edo Euskal Herri osoa kontuan hartzen duen erakunde bat, ezta? Eta hori ere igual ahaztu egiten zaigu edo guk igual ez dugu kontuan hartzen berez onartzen dugulako hala dela, baina ez da horrela, beste egunkari batzuek edo beste medio batzuek ez dute ikuspegi hori eskaintzen eta uste dut hori ere baliozkotu egin behar dela. Bueno, ardura hau hartu genuenean, ez zeuden bere garai honenetan harremanak. Hori horrela da eta horrela jaso genuen, nik 12 urte eta gero esango nukena hitz bat edo bitz aipatzekotan ardura konpartituarena. Osea, guk zeratik transmititu nahi izan deuna hau ez da gure kontua. Ez gure kontua bakarrik, hau herriarena eta ardura konpartituaren ikuspegitik tratatu behar den gai bada. Eta 12 urte eta gero oraindik ere jakina baitu gure desberdintasunak, ez gaude ados kopuruetan askotan edo politika batzuetan, baina gutxienez bai sentitzen dugu, honi behintzat sentitzen dut, aitortza bat egon dela eta badagoela giro bat eta harreman bat, elkarri aitortza egiten zaion giro bat eta politika publiko zentzuzko batzuk mahai gainean jartzeko aukera izan dugu, lan asko egin da, ekimen euskal hedabideen sektoretik eta administrazioaren aldetik. Orduan, alde horretatik guztet aurrera pauso handia eman da, naiz eta, esan bezala, administrazioari, kasu honetan, gure kasuan Jaurlaritzari, Nafarroko Gobernuari eta euskal erakunde publikoari, bai eskatu behar zaiela, laguntzen ez ezik, nolabait motor gisa ere bidea irekitzen egon behar dutela komunikazio sistema sano bat eta euskaldun bat izateko etorkizunan ere. Bueno, garbi dago baita ere erakundeen babesa behar dugula, geure baliabideekin bakarrik aurrera egitea oso zaila dela, hortan ere saiatu garela ez daukagu lotsarik hori esateko, baina nik gehituko nuke ardura konpartitu horretan erakunde jakin behar dute zenbat eta informazio edo kazetaritza ekosistema sanoago bat eduki, beraientzat ere hobe dela. Hau gizarte guztiarentzat dela. Ez dela, Ibanek esan duen moduan, gure kapritxo bat edo gure kontu bat, ezta? Edo lau iluminaturen kontu bat. Hedabideak izatea gizarte batean, gizartearen onurarako da. Eta zenbat eta ekosistema hori hobeto egon eta hobeto zaindu, danen onurarako da, nire ustez. Momentu batzuetan esaten duzu, bueno, hau ez da sostengarria. Zer izango litzateke Euskal Herria, Euskal egunkaririk gabe, edo zer izango litzateke horren segidan euskarari gabe, ez? Uste behar beharrezkoa dela, bai. Eta homologazio hori, ez? Torrealdaik ekarritako idea hori, ez? Homologazioarena beste herrialde batzuekin eta gaur egun ezin dela ez da zalantzan jarri ere. Nik uste ez deula asmatu oraindik ere, eta asmatu behar dela, ez dakit euskal komunikazio lege bat behar den. Hitz oso potola eskatzeko ez. Diru laguntzetatik arago, diru laguntzetan badago zer sakondu, bat inbertsio, digitalizazio, hain askarduan herri horri eusteko administrazioak lehen esan bezala motor izaten jarritu behar du eta sektorea birmoldatzen lagundu behar du. Euskarazkoa eta euskaratik kanpoko sektorea ere esango nuke. Baina hortik arago ere lege batek
beste hainbat lege edo politika batzuek beste hainbat kontu ere arautu ditzakete. Publizitate instituzionala dela, sustapena dela, prestigioa dela, nola erakutsi, gazteengana nola gerturatu, plan renobeak egiten dira hainbat sektoretan, ez? Bueno, nolabait lehentasun bezala hartu, aitortu eta horren aldeko politika batzuk egin, ez? Diru-laguntzetatik haragonik oraindik uste badagoela zer egin. Dagoena babesteko eta sektoreak garatzen eta proiektu berria sortzen jarraitzeko, ze ez dugu ahaztu behar, oraindik gure kiosko honetan hutsune asko ditula herri honek. Eta esango nuke gainera, hizkuntza gutxiagotuentzat, kasu honetan euskararentzat edo euskararen komunitatearentzat edo herriarentzat eta hizkuntza gutxiagotuentzat eta behaien komunitateentzat nolabait kontrakoa izea datorrela, ez? Datozen aldaketa demografikoa, soziokulturalak, inkluso esango nuke teknologikoak, digitalak, kontsumo ohiturak, dena dugu nolabait esatearren haize kontra. Hori horrela da, hori ez onartzea, nik uste geizki aiko ginateke, ez? Baina, nik uste Torrealdaik arrazoia zuen hori izan zuenean eta bestea beste, gauza on asko esate zituen, baina egunkaria definitzen zuen nolabait euskararen eta euskalgintzaren tresna kohesionatzaile bezala. Eta nik uste oraindik ere berriak funtzio hori betetzen duela. Era bat ados nago Ibanekin eta nik uste dut Juan Mari Torrealdaik hori esan zuenean gogoan zuela ere, iruditzen zait, gizarte militanteago bat ginela. Eta behar bada militantzia hori galdu ez dakit egindan, apaldu eginda. Eta hor erronka handi badaukagu. Erronka handi badaukagu soziologikoki eta demografikoki asko aldatu dalako gizartea. Eta gero badago beste faktore bat ere, gure egunkari hau trinkotzaile da, baina erronka handi badaukagu kanpotik datorkigun etorkin guzti hauek ere gurera ekartzen. Iruditzen zait gurera euskarara ekartzen. Eta horrek, kezkatxo bat niri sortzen dit, nola egin dezakegun hori. Hain zuzen, euskalgintzan edo herrigintzan dena dago egiteko, beti dago egiteko, ez zaigu bukatzen lan hori ez, baina masa bat inguratu behar dugu eta gurekin bat egin behar du ez, hor dago erronka nire ustez. Hasteko nik uste gaztei begira daukagun aurreneko erronka, ez dakit benetan ondo ari garen asmatzen, herri bezala eta gu geu ere berria bezala, da transmisioa. Guk azkenean berria ez da kapritxo bat, eginkizun bat daukagu, misio bat daukagu, helburu batzu ditugu, eta horretarako sortu zen, bere garaian egunkaria, eta horretan dihardugu ez. Misioa kazetaritzari lotuta, euskarari lotuta, normalizazioari lotuta, baina baita aktibazio sozialari lotuta edo gizartearen eraldaketa positiboi begira ez, eta ez dakit transmisio horretan asmatzen dugu. Baina bigarren kontuan bai esango nuke gaztei entzun egin behar diogu, hasteko. Entzun eta ulertu egin behar ditugu, eta lehen gizartearen aldaketa aipatu dugu, eta lehengo gazteak eta oraingo gazteak, normala bezala aldatzen goaz, eta askotan lehengo errezeta batzu seguramente ez dute balio. Orduan entzun behar ditugu, eta gero gure eskaintza eta eskatzen zaiena baita ere, askotan konpromisoaren intensitatea moldatzeko ere zailtasuna ditugu, eta nik uste horre ere adi ibili behar deula, eta eskaintza modulatu behar dela, malgutu behar dela askotan, egokitu, baina baita eskatzen zaiena edo konpromiso maila. Bestela, nekez ekarriko ditugu gure komunitatera lehengo errezetekin. Eskerrak eman, hainbeste jenderi ez,
administrazio kontseiluan egon diren urte hauetan guztietan egon diren jendeari, irakurleei, bekadunei, kazetari gazteei, kazetaritzan 30 urtean lanean diharduten hauei, edo administrazioan, edo etxean orokorrian lanean dihardutenei, iragarkia jarri dituztenei, erakundei ere bai. Eskerrik asko aukera hau emateagatik guri, baina batez ere berriak aurrera jarraitzeko aukera eskaini digutelako. Zailtasun guztiekin eta gorabehera guztiekin, baina aurrera egin dugu eta eskertzekoa da. Azkenik, behin erabili genuen lelo bat, kanpaina horietako batian, herria denok gara eta berria denok gara. Eta nik uste dut horrekin geratu behar garela.